Heldu gara bosgarren atalera, espero dut oso gozotuta ez egotea edo eta alde egiteko gogo handirik ez izatea. Segitzen dugu ertzekin eta orain tokatzen zaie etorri berriei. Badago gure artean halako aurriritze bat, lehen esan dudan bezala, etorkinek ez dutela euskara ikasi nahi, eta orain ikusiko dugu zelan hori ere ez den egia. Hemen daukagu Amaia Herrero, Galiziatik etorritakoa, orduan bi identitate elkarbizitzen dira berarengan, eta oso ondo gainera, identitate gehigarria zer den hemen ikustezakegu. Ona ekarri duen lana Bazkale taldearen elkartearen eskutik egin zuen, gero azalduko digu zer den Bazkale. Ingles filologia eta hizkuntza gutxitu baten hiztuna da, bera oso zelduta dago gaian. Eta konta iguzu apur bat, Amaia, zer den Bazkale, eta nahi duzunean azaitezke zure aurkezpenarekin. Horrela ondo, entzuten da, bai. Pizka bat arraroa da, Bazkale alemaniar eta euskaldun batzuen artean sortutako elkarte bada, soziokulturala da. Eta, gure proiektuak ez dira akademikoak, ez dira apalategirako lanak, pertsonekin lan asko egiten dugu, batez ere elkarrizketen bidez, orain ikusiko duguna moduan, eta ondorio horiekin egiten ditugu ekintzak, ezakit, adibidez erakusketak, hitzaldiak edo bizita gidatuak. Eta hau da, iaz egin genuen olako bat. Lehenengo eta behin eskerrak eman editut gonbidapenagatik, zegu elkarte txiki bat gara, eta normalean ez daukagu olako aukera gure lana aurkezteko, ezta. Eta, niretzako ere, erronka bat da, hitzaldi hau eman dut gazteleraz, batez ere, eta orain etorri naizona euskaraz egitera, eta, kostatzen zait, baina saiatuko naiz. Orduan, zeintzuk izan dira gure helburuak, etorkinekin euskararekiko harremana nolakoa den aztertzea, euskara ikasteko eta erabiltzeko oztopoak identifikatzea, eta etorkinek eta haien seme-alabek euskara normaltasunez ikasi eta erabiltzeko aukerak eta jardun ildoak identifikatzea. Eta helburu horiek betetzeko, etorkinak, etorkinen seme-alabak eta euskara irakasleak elkarrizketatu genituen. Orduan, hemen dituzue parte hartzaileen profilak, 40 emakume, 25 gizon, guztira 75 lagun, eta elkarrizketak pertsonek euskararekin zuten harremanaren arabera egin genituen. Orduan daukagu ikasten ari direnak, dakitenak, ikasten ari ez direnak, seme-alabak eta gero irakasleak. Eta ikusten duzuenez, jatorri askotarikoa da, adibidez, Txile, Kolombia, Ukrania, Maroko, Venezuela, Bolivia, Galiza, Alemania, Argentina, Argelia, Senegal, denetari dago, saiatu gara Txina ere. Eta bizilekuak, gure asmoa zen leku ezberdinetan bizi diren pertsonak bilatzea. Jagin bagenekialako euskara ikasteko eta erabiltzeko aukera ez dela berdina Bilbon edo Gernikan, adibidez. Orduan daukagu Bilbo, Portugalete, Zaldibar, Gallarta, Gernika, Ermua.
Eta, bueno, lana oso zabala da, baina saiatu naiz laburpen bat egiten, eta aukeratu ditut galdera batzuk eta erantzunak. Ikusiko duguna dira haien erantzun zuzenak. Orduan, galdera bat izan zen gustatuko litzaizuke euskara ikastea, eta hemen daukagu erantzun batzuk, ez? El euskera está apartado como el tamasik, me parece muy violento que en tu propio país no te dejen hablar tu idioma, casi nahi dut como reivindicación del euskera, yo vengo de un territorio donde hay lenguas minorizadas, eta bueno, hemen ikusten da bere jatorrizko herrialdean beraien ama hizkuntza gutxituta denean, oso ondo ulertzen da euskararen egoera eta ikasi beharra, ez? Lotura batan. Yo conecto el euskera con la solidaridad internacional entre los pueblos, con la lucha por los derechos. Gero, pues, adibidez hemen daukagu, egoera nahiko latza, ¿es? Estoy en un grupo que está trabajando temas de pobreza, vivienda, desahucios, y cuando me mandan mensajes en euskera no entiendo nada, me da rabia. Askotan ez dugu pentsatzen etorkinentzat frustrantea denik euskara ezin ikastea. Nahi dute eta ezin dute. Pentsatzen dugu, paso egiten dutela, ez? Baina ez da horrela. Eta hemen ikusten dabe bai, etorkinek bertako pertsonekin harremana badute edo elkarteetan parte hartzen badute, asko errazagoa da euskara ikasteari garrantzia ematea. Beste lehen komentatu dudan bezala, lortzen da lotura bat, ez? Saber euskera te genera ese sentimiento de pertenencia, hori ere oso garrantzitsua da. Beste galdera bat izan da, zergatik erabaki zenuen euskara ikastea. Talde horretan euskara ikasten ari ziren pertsonak eta arrazoiren batengatik euskara utzi zuten beste pertsona batzuk zeuden. Bidezko kausa dela iruditzen zaidalako, maiz pentsatzen dugu etorkinek ez dutela kontzientzia politikorik, baina asko militanteak izan dira bere herrialdeetan eta gai politikoez interesatzen dira ere, ez? Eta hori hasten zitzaigun askotan. Tengo un niño de 10 años, Farid, que va a la escuela pública. El euskera es una herramienta más que yo quiero ofrecerle. Orduan, ondo egiten bada, euskarara hurbiltzeko gunea ere izan daiteke, gurasoentzat, ez? Leku batzuetan euskera da elkartzen dutena, ez? En clase de mi hijo hay niños que en casa con los padres hablan árabe, francés, alemán, lenguas africanas y latinas, y el euskera es lo que tienen en común. Beste galdera, zesaltasun izan dituzu euskara ikasten saiatzeko. Primero tienes que cubrir las necesidades de la vida, trabajo, vivienda. Yo he vivido en la calle, luego en una lonja ocupada, sin agua caliente, por eso digo, lo más básico tienes que tener cubierto. Si las leyes te prohíben trabajar, ¿qué haces? Claro, jakina da, oraindik bizi baldintzak duinak ez dituztenentzat euskara ikastea ez da lehentasun bat izango, ez? Normalean lehentasuna gaztelania ikastea izaten da gainera, ez? Eta hau da beste egoera bat, ez? Hay mucha gente en Marruecos que no ha ido a la escuela, no saben estudiar, y con 18 o 20 años empezar a estudiar para muchos es muy difícil. No saben qué es ir a clase, falta disciplina, tiempo, interés, dinero, y sobre todo gente que te ayude y te anime. Kontuan izan behar dugu, zenbat etorkinek oinarrizko hezkuntza baino ezin izan dutela eskuratu. Duan ez daukate ohiturarik, ez? Gainera Afrika iparraldeko edo Txinako etorkinen kasuan ere ez dute gure alfabeto bera erabiltzen. Hori beste oztopo bat da, ez?
Niretzat zaiena izan zen klaseak ordaindu ahal izatea. Hala ere, mugimendu feministako lagunei esker lortu nuen. Denen artean dirua jarri baitzuten. Bilbon ez da bat ere erraza erabiltzea. Hala ere, inguru militante batean mugitzen naizenez, lagunek beti bultzatzen naute euskaraz solastera. Hemen ikusten dugu berriro, lagun autoktonoak izateak gauza asko errazten ditu, ez? Baina hori ez da ohikoena. Ez dugulako harreman handirik etorkinekin eta edukiz gero azaleko erlazioak dira, normalean. Beste bat, el sistema de estudio es muy eurocéntrico. No está adaptado a las personas que hemos llegado de otros países. Kolonbiako neska batek azaldu zidan hitzak gaztelaniara itzultzen zirenean, batzuetan berak ez zituela ulertzen. Bere herrialdean beste esanahi bat zutelako. Batzuetan gure eredua unibertsala dela pentsatzen jarraitzen dugu, ez? Gurea dena ohikoena eta normalena eta argi dago Brasildarra eta euskalduna izatearena harrigarria den harreman dela, ez? Oraindik bai, pentsatzen dugu ezetz, baina aurreiritxak baditugu gure artean, ez? Zer beharko zenuke euskara ikasteko? Normalena, ez? Dirua eta denbora, ez? Hori da lehenengo gauzak, ez? Behar ditugun guztiok, behar ditugunak. Baina euskararen aurkako jazarpena errealitate bat da, eta hizkuntza ikasteko oztopoak are bortitzagoak dira pertsona migratua bazara. Karo, lehen esaten du publikoa eta kalitatezko ikasketak, ez? Ze euskara ikasteko aukerarik merkeenak batzuetan ez dira honenak. Astean eskola egun gitxi eskaintzen dira, jende gehiegi gelan, ordutegi oso mugatuak, tiempo y dinero. Motivación, ez? Hori ere oso importantea da. Hori nik uste dut guretzako dela, si en mi entorno todo el mundo lo hablara, errezago izango zen, ez? Egia da, bebai, erreferentena oso importantea dela, bebai, ez? Eta gero, que no sintamos que el euskera es solo de gente que toma un pote con su txapela. Bai, ze hori, badago, hori. Gero zati hau nik uste dut importantea dela pentsatzeko eta irten bideak edo lantzeko euskara privilegio gisa ulertzea etorkin batzuen artean gertatzen den eztabaida da. Eta nire ustez horri buruz hitz egin behar dugula gehiago, ez? Apurtzeko kontzeptu hori. Privilegioa dela euskararena, nola lagun liezaiekete euskara dakiten pertsonek ikasten ari direnei, aguretzako da, bai, ez da. Ez daude espazioak, guneak euskara egiteko. Oh, qué bien que estés aprendiendo euskera, pero cuando les planteas que podrían organizar un grupo de mintza práctica, entonces nadie se anima, ¿es? Ez dago aukera hori, eta, bueno, hemen esaten dena, los grupos que se organizan en este sentido no están preparados para niveles de A, por ejemplo, ¿es? Orduan, hemen daukagu gako batzuk bebai, ¿es? Las vías intermedias en el proceso de euskaldunización, espazio eta eredu ezberdinak behar dira, jende guztiak ez du euskara titulurik nahi edo behar,
eta garrantzitsua da kontuan izatea zertarako ikasi nahi duten euskara pertsonek, zertarako. Adibidez, etxeko langileak internak direnak, haientzat ezinezkoa da, adibidez, astegunetan klasera joatea. Beste eredu bat behar dute, bestela ez dute inoiz ikasiko. Aurre iritziak, ¿es? La gente piensa, una mujer negra, ¿cómo va a saber euskera? Es más, también asumen que no sé español. Yo hablo euskera como hablo castellano, inglés y edo, que son los idiomas que controlo. El euskera es uno más para mí. Mucha gente piensa que una chica con la piel tan negra como yo, pues no sabe euskera. Este prejuicio está bastante extendido por aquí. Al final Euskadi es mi país, vivo aquí desde muy pequeña y he crecido aquí. Orduan jarrera rasistak badaude, bai, gure artean. Jendeak esotikotzat hartzen gaitu. Batzuek bai oso harrituta esaten dute, jo, bai, benetan euskaraz hitz egiten duzu horrelako neurriz gaineko ahotsarekin, ez? Zer behar dute? Pues, paciencia eta empatía. Me gusta cuando la gente me explica, tiene interés y se toma su tiempo en ayudarme. Euskara erraza erabili behar da euskaldun berriekin. Bueno, sin más. Eta talde honetan irakasleak daude, ez? Zer esaten dute irakasleek? Afrikatik eta Hego Amerikatik etortzen diren gehienek oso denbora mugatuta daukate ikasteko, ez? Lehen esan dugu denbora eta dirua. Pertsona bakoitzak bere zailtasunak ditu bizitzan, hori horrela da. Baina kontuan hartu behar dira migratzaileen edo etorkinen zailtasun espezifikoak, ez? Hori da interseksionalitatea bai, ezta? Bueno, astiro hitz egitearena agertzen da askotan, badakigu oso erraz aldatzen dugula gaztelaniara talde handi batean lagun batek menperatzen ez badu. Bai, eta horrek ez du laguntzen. Nirekin ikasten duten gehienen ama hizkuntza gaztelania da. Horretaz gain, aurten 3 marokiar dauzkat klasean, ez? Askotan, hau da eurozentrismoa ere, ez? Askotan oinarria gaztelania da, baina askorentzat gaztelania ez da ama hizkuntza, ez? Orduan, horientzako zer behar da, beste irakaskuntza mota behar dute didaktikoa, metodoak, erreferentziak, eta oraindik ez dago hori landuta. Behin baino gehiagotan gertatu zaigu klasean hemengo jendea azkar erretzen edo haserretzen dela. Inoiz ez dut ulertuko, ze zaila den, eta beti dago bat esaten lasai, arnaz hartu eta jarraitu, bakoitzak bere denbora behar du. Haien artean animatzen dira eta nire oharpena da bizitza zaiena duen jendea ohituago dagoela kolpeak hartzera berriro jaikitzera eta borrokan jarraitzera. Orduan interesa badago eta saiatzen dira, ez? Eta jokorrika, ondorio, bai, ez que 5 minutos ja ez dakit zer diren. Bale. Bueno, ja amaitzer nago, zeintzuk izan dira ondorio nagusiak? Bueno, euskara ikastea erabat doakoa izan behar da maila guztietan. Euskara ikasteko aukerek malguagoak izan behar dute eta alternatiba ezberdinak eskaini behar dira. Etorkinei egokitutako metodologia behar da, kontuz eredu eurozentrikoekin, euskaldunok etorkinei buruzko aurreiritziak hautsi behar ditugu eta euskara praktikatzeko guneak behar ditugu, batez ere hirietan. Beste eredu ezberdinak, ez? Eta ja minutu batean ipiniko ditut esaldi hauek ez aian erantzuteko hemen, baina bai pentsatzeko, ze atera dira elkarrizketetan be bai, noiz arte izango gara etorkinak,
nik hori galdetzen diot neure buruari, ze oraindik naiz la galega, bai. Zer egiten gaitu euskaldun, noiz heltzen zara euskaldun osoa izatera, jendeak ikasi behar du euskara, baina kulpa sentitu gabe. Euskara ez badu ikasten, seinalatuko naute el enemigo publiko número 1 izango balitz bezala, bueno, hau geratzen da hemen pizka bat pentsatzeko. Eta egin dut, bueno, haukatu Bai. Estresa, hizkuntza estresa, zuzentasunaren estresa, akademizismoaren estresa, gaitasunaren estresa, dana da estresa, ezta? Ideia importante batzuk aipatu ditu Amaiak eta bata izan da hizkuntza eredu eurozentrikotik edo gure potere eredutik aldendu behar garela. Hemen daukagu Ane Ortega aurkeztuko digu gero bideo bat, biliderako Kolonbian, lehen esan dugu feminismotik asko ikasi dugula, beste munduko leku batzuetan asko ikasi dute gure euskara berreskuratzeko esperientziatik, ezta? Eta horretara joan dira Ane eta Arkaitz da gure autodidaktika sailburu ohia eta orain soziolinguistika sailburua. Eta egon dira elkarlan egiten eurekin, euren hizkuntza nasa laguntzen, bai. Eta hain zuzen ere, eredu eurozentriko horretatik atera behar izan ziren zerbait egitekotan, eta gero azalduko digu. Ane Ortega, Euskal Herriko munduko hizkuntzen ondarearen UNESCO katedrakidea da, Garabide Arkaitze bai eta Garabide elkartekoa Arkaitz ere. Biak alabia dire hizkuntza ekintzaileak eta gure herriko eragile importante bi. Hane Begoñako Andramari Unibertsitateko irakasle retiratu berri da. Behin, baino gehiagotan izan da gure irakaslea eta ekintzailea da. Ekartzailea parkatu, sokorro. Erabiltzen dut ikaslekin kontrolatzeko bakarrizketak eta hori. Eta orain hizkuntza kooperazioa eta ikerketa egiten jarraitzen du. Eta hemen daukagu. Bale, nik egia esan da, Arkaitzek prestatu dago aurkezpena, ezin zuen etorri, ni entzule moduan etortzeko asmoa neukan eta Marga jakin zuenea esan zuen, egin zuk aurkezpena eta gero galderarik baldin badago zuk erantzungo dituzu, plan horretan etorri naz. Eta Margak esan dauen moduan, 10 urteotan ibili gara Kolonbian, Kaukan, NASA herrialdean eta eurek nasaiu hizkuntza biziberritze prozesu baten sartuta daude, Garabide etorri ziren, laguntza eta elkar lana egiteko asmoz, eta gu Arkaitz eta biok akonpainamentu bat egon gara egiten eta helduen irakaskuntzan. Batez ere beste plan batzuk baude, bertoko kosmobizioaren arabeko eskola sistema bat sartzen nahi dira, irratia eta, baina Arkaitz eta biok helduen irakaskuntzan ibili gara. Eta Arkaitzek azalduko dizue, apurtxo zelan eta testuingurua batez ere hori ere importantea da, bertoko erabakiak ulertzeko eta desikaste prozesu hori ulertzeko bai. Eskerrik asko etorri zareten guztioi eta eskerrik asko honetan antolaketan ibili zareten guztioi bihotzez. Nik gaur kontatzen atorkizue zelan egiten dugun Ane Ortegak eta biok Kolonbiako Kauka eskualdean, Toribioko herrian hain zuzen ere, nasaiugu hizkuntzaren bizi berritze prozesuaren baitan helduen eskolekin, ezta? Horretara joaten gara eta hori kontatzera nator. Gure egoerarekin antzekotasun batzuk badituelakoan eta zenbait hausnarketa eragin ditzakelakoan. Gu Garabiderekin joaten gara, suposatzen dut ezagutzen duzuela Garabidek hainbat herri batez ere indigenekin egiten du lana, gure bizi berritze prozesuaren gakoak zeintzuk izan ziren kontatzen eta pixka bat nola zer egin dugun.
eta eurengandik ere eurena jasotzen, eta pixka bat elkarren inspirazio bile, ez da? Eta hontan laguntzen digu ere, bueno, eta han eta biok bietako kide gara munduko hizkuntzen ondarearen UNESCO katedra EHUkoa. Bale, Kolonbiara joaten gara esan bezala, eta bueno, Kolonbian 78 hizkuntza gutxitu daude. Gaztelaniena da hizkuntza ofizial nagusia, baina beste 78 hauek ere badute ofizialtasun nolabaitekoa bakoitza bere lurraldean. Batzuk oso egoera xaurgarrian daude, batzuk iaia hilda daudela esan daiteke, baina badira nahiko osasuntsu dabiltzan beste batzuk, edo bueno, osasuntsu baino indartsu eta gogotsu. Eta horietako bat da Nasa-Yugue hizkuntza, Nasa herriaren Nasa-Yugue hizkuntza, Kolonbiako Kauka eskualdean, hementxe hain zuzen ere, hego-mendebaldean dagoen eskualde honetan dagoena. Bueno, gu Garabidekook egiten dugunan dira, bueno, hainbat arrotan lan egiten dugu, batez ere plangintzaren eraketan eta hor pixka bat autoritateekin eta egiten den lan soziolinguistiko bat eta planifikazio lan bat. Gero eskoletan, helduen eskoletan, kultur sorkuntzan, itzulpengintzan eta komunikazio kontuetan bueno, lanketa berezi batzuk egiten ditugu, ezta? Hemen ikusten duzue, bueno, helduekin, helduen eskoletako batzuekin, ez parkatu hau plangintzaren eraketan, hemen eskolak daude, eta bueno, ikusten duzue idazten ari direla, ezta? Bueno, Nasa-Yugue hizkuntza 2000 urtean hasi zen idazten. Hori gu heldu baino lehenago, justu eurek erabaki zuten, badakite idazten ez diren hizkuntzak nahiko hizkuntza horiek zail daukatela bizi irauteko. Eta batez ere gaur egun nahiko argia da interneten egongo ez direnek ere nahiko zail daukatela. Batez ere euren biztanleek badutelako interneta, idatzi eta irakurtzen dutelako beste hizkuntza batzuetan, eta orduan euren hizkuntzari ere ate hori edo leiho hori zabaldu behar diotela uste dutelako, ezta? Orduan, zer da gukan topatu genuena hanek eta biok helduen eskolei dagokienean, ez? Bueno, ikasleen interes handia zegoen, ikasle askok nahi zuten hizkuntza ikasi, batez ere sentitzen zutelako hori lapurtu egin zietela, ezta? Eta bueno, nahi zuten nasa sentitu goitik bera, eta irakasleek ez zeukaten formakuntza handirik, ez linguistikorik eta ez da irakasteko moduei dagokienez edo pedagogia hori dagokienez ere ez. Hiztunak ziren, promotore batzuk sortu zituzten, hizkuntzaren sustatzaileak, eta autoritateko hori erabaki zuten, eta batzuk izendatu eta hauek irakatsi behar zutela. Baina, bueno, hauek esan bezala, hiztunak bai, baina ez egiten oso ondo nola irakatsi, eta gainera ez zuten hizkuntzaren egitura bera ulertzen, ezta? Eta ikasleek ere ez. Ikasleek askok bazekiten idazten da irakurtzen gaztelaniaz, baina beste batzuk ez, eta gainera ez zeukaten, batez ere ez daukate ohitura handirik irakurtzeko, ez idazteko. Orduan, bueno, eta gero bestetik korpusa garatu gabe daukate hainbat arlotan. Nasa-Yugue ez dagoen kirol munduan, ez dagoen administrazioan, ez dagoen komunikabiderik Nasa-Yugue eraz orain dela gutxira arte, eta orduan, bueno, oso funtzio gutxitarako erabiltzen zen, etxean, lagun artean, eta horrela, ez. Orduan, badago hemen hizkuntza garatzeko beste behar izan bat ere, eta bueno, gogorrari dira eta ondo, baina bueno, hori da, ezta. Eta batez ere idatzizkoan, ez daukate tradiziorik, eta orduan ez dago testu askorik idatzita. Eta eurek esan zigutena zen, ez dakigu zer irakatsi, ez? Guk agurrak irakasten ari gara, irakasten ditugu, animalien hiztegia, koloreak, abestia, baina jakina, abestu bai, baina koloreek zer egingo dugu, horia, gorria, berdea, ez daukat, gero ikasleek ez dute hitz egiten, ez dute motivaziorik gero kalean hitz egiteko, eta gainera aspertu egiten dira klasean, eta gutxinaka uzten dute, ez? Eta ez daukagu metodologia bat edo nola erakutsi, ez? Orduan gure plantamendu izan zen, zei bilbide proposatuko diegu, eta planteatuko, irakasle hauek edo sustatzaileak
formatzeaz gain, zerbait sortu behar dugu klaseetan erabiltzeko eta apurka horiek garatzen joan eta horiekin batera beste batzuk ere formatu eta horrela joan dadin, ezta? Eta horretarako behar genuen ikuspegi didaktiko bat nolabait ere ikaslea motibatuko zituena eta gerora benetako erabileran baliagarria izango zitzaiena. Eta zertan formatu behar genituen hauek? Lehenengo eta behin hizkuntza zertarako erabiltzen dugun eta non eta hizkuntza ikuspegi komunikatibo batetik zer da eta nola erabiltzen da, ez? Hori ulertarazi behar genien. Eta gero, egoera bakoitzak, egoera testuak, horiek edo ekintza komunikatibo horiek gertatzen ziren egoerak ze aldagai dauden eta nola horiek eragiten duten ere identifikatzen eta gero ariketa batzuk erakutsi edo ariketen tipologia zabal bat eurek ero joan zitezen egokitzen ikasketa prozesuan, ezta? Orduan, sortu genuen izan zen nasaiuaren lehenengo urratsak izango zirenak, material batzuk, eta hortan ikasmateriala, lehenengo kurrikulum diseinu nolabaiteko bat egin genuen, eta horrekin batera liburutxo bat, baina batez ere irakaslearen liburua, non ondo esplikatzen zitzaion irakaslari zer zen ikasiko zuten eta nola egin behar zuen, eta non jartzen genuen azpimarra, ezta? Eta gero audioak, bideoak, eta batez ere audioak eta bideoak oso importanteak, eta gero beste testu batzuk eta ariketa batzuk sortu, ezta? Unitate horiek edo egoera komunikatibo batzuk identifikatu behar genituen, horretarako guk Europako referentzi markoaren deskriptoreak erabili genituen, irakutsi genizkien guk hau erakusten dugu, hau horrela eta hau zuen herrian nola egingo litzateke, ez? Eta, pixkat hortaz hausnartzen egon ginen, zer zen, zer ezen, kontu handiz beti gure eskuzuria ahalik eta gutxien sartzeko, baina kontziente hor egongo zela eta hau ere garbitzen joan beharko dutela, eta oso anekdota politak ditugu gaur kontatzeko asterik ez duguna, baina hurrengo batean nahi izan ezkero, egongo da. Eta apurka hor aritu ginen, eta sortu genituen, adibidez hemen territorio nasa, norberak bere territoriaren zati gogokoena deskribatu behar zuen, eta orduan hori zen ikasleek azken ataz egin beharko zutena, ez? Azken ekintza komunikatiboa, eta hor zer gertatzen zen aztertu genuen, ez? Expresar ubicación, qué cultivos hay que dar descripción de lugares, decir cómo son las zonas, qué hay, qué no hay, horregaz eginen hori ezartzen, eta batez ere eurek izan ziren hori definitu zutenak, ezta? Guk gida lan egin genuen. Eta 10 unitate sortu genituen, bai? Pertsonak ezagutzen, gizarte harremanak, ikusi dugun hori lurraldearen deskripzioa, pertsonaien deskripzioa, euren kosmobizioko pertsonaien deskripzioa, eta horren bidez pertsonak, etxearen ezaugarritze bat, herrian zer egiten duten kontatu beste batzuei, erosketa bat egiteko prozesua, eta erritual batean parte hartzea, eurentzat oso importantea da erritualen kontua eta euren kosmobizioa, orduan erritual batean zer gertatzen da eta nola parte hartu behar duen batek, eta ze hizkuntz elementu behar dituen horretarako, ezta? Hau da Nia Finch liburua, eurekin sortu genuena, hau da erritualaren unitatearen irudiak zuek ikusteko, hemen ikusten duzue badago bideo bat ikusten dute, beste bideo bat hemen audio bat, hemen irudi batzuk eta hor ariketa batzuk sartzen da, hemen ez duzu ikusten, baina irakaslearen liburuan hau, irakasleari esplikatzen zaio oso ondo ze ariketa eta nola egin, eta pixka zena jolastu eta interakzio bat egoteko hor, eta gero idatzizkora pasatu. Idatzizkoa beti da ondorio bat, ahozkoaren ondorio bat, eta ez diote garrantzia handirik ematen ondo idazteari, ortografiari eta zerari, baizik eta, konstientizateko eta gero gordetzeko eta etxera eraman izateko, eta, apurka idazmena sartzea da helburua, baina ez dago idatzizkoan oinarrituta. Oso importantea hori.
horrekin batera, egin genituen tailer batzuk, bideoak nola grabatu, zer agertu behar zen, ahalik eta errealinak izan zitezen, ikasiko zutenek sentitzeko, ez zer den egin behar dutena, eta sentitzeko eurek hori egiten dutenean, NASA iztunen moduan funtzionatuko dutela, eta hemen batzar batean, asamblea batean nola aurkeztu euren burua, eta hemen erosketa bat zelan egin, eta horrela ibili ginen. Ondo pasatzeaz gain, asko ikasten ez da. Gero, promotore hauek esplikatu zieten beste irakasle batzuei zer den egin beharrekoa, eta eurek izan ziren hor pixka gitaritza hartu zutenak, apurka. Ikusten duzu hemen, adjektiboak irakasteko garai bateko aekaren ahoz-aho materiala erabili genuen, eredu moduan, eta gero euren irudiak, hemen zuriak, eta batzuk burusoiak, ez dago burusoiek. Hori izan zen pixka prozesua, ez? Eta bukatzeko, guk uste dugu han oso argi geratu zen, eta uste dugu gure euskaltegietan dauzkagun hainbat ikasterekin, edo eukiditzakegun hainbat ikasterekin, ze igual behar bada batzuk usatu egiten ditugu gure metodologia batzuekin behintzat, eta gure jarduera oso idatzizko kontzeptualizazio metalinguistiko handiarekin eta horrelakoekin, batetik behar izan errealei lotuta programatu behar dugula. Hau da, ikasleek ze errealitaterekin egingo duten topo eta horri nola aurregin dela landu beharrekoa. Ahozkoan zentratu behar garela, nagusiki eta oso nagusiki ahozkoan zentratu eta ahozko dinamikak, ahozko ariketak, ahozkoa lantzeko estrategiak, batez ere ahozkoan askoz gehiago ikasten delako. Eta hori, badago uste okar bat, idazten duzunean ikasten duzula, ikasita daukazula edo, eta horrek asebetetze faltsu bat ematen digu, baina ahozkoan askoz ere ikase estrategia gehiago aktibatzen dira, eta askoz ere aktiboago egoten gara. Gero meta hizkuntzarik ez edo justua, edo behintzat kontuan hartu gure ikasle batzuek ezakitela gramatikaz eta ez daukatela sintaxi kontzeptu pila bat ez dituzela ulertzen eta usatu egiten ditugula horrela. Gero kulturari eta identitateari lotuta irakatsi behar dugula, hau da ikasleak sentitu behar du beste kultura horretan integratzen dugula eta eskartzen dute, eta beti da ona, eta gero malgu erritmoi dagokienez. Ezin dugu pentsatu ikasle guztiek lortu behar dutela lehenengo hau, gero hau, gero hau, gero hau. Batzuk oso zuzenak izango dira eta ezakit ez, eta hasieran gutxi hitz egingo dute, baina ulertzen dute, eta gero hasiko dira hitz egiten, beste batzuk asko hitz egiten dute eta ez dira oso zuzenak, baina komunikatzen dira. Orduan bakoitzak bere erritmoa edukiko du, baina guztiak errespetatu behar dira, eta ez dugu pentsatu behar hemen ibilbide bakarra dagoela, eta ez bada iraganeko baldintzara heldu, ezin da pasatu beste ez dakizertan, ez da. Orduan, hori da gure esperientzia, hori da guk egin nahi dugun paralelismoa gure ikasle batzuekin, eta uste dut hausnarketarako bidea eman dezakegula honek, ez da. Orduan, animo, ea ekarpenen bat daukazuen, eta eskerrik asko. Bai. Hausnarketa aipatu du Arkaitzek, eta horrek Kolonbian bizi duzuen esperientziak zelan lagun diezaguke zerbait berria lortzen edo egiten Amaiaren elkarrizketatutakoek esan dutenaren hildoan adibidez. Bueno, nik uste, askotan gertu daukaguna ez dugu ikusten, baina gero kanporagoaz eta hor benetan begirada aldatu behar dugu, ez da? Edo hemen ikusten ez ditugun gauzak hor bai ikusten ditugu. Testuingurua importantea da, ze, klaro, hemen eurozentrismoa aipatu da, eta horko egoeran, horko promotoreak, hiztunak dira,
bai, autoritateek esaten dute, bueno, zu esango zara promotore bat, baina ikasketa maila oso bajua da. Espainolez eskoletara joan ziren, baina batzuk lehen hezkuntza amaitu gabe zuten, ezta? Orduan, hemen desikasi hitza entzun dugu eta guk hasieran esan gendun hori ez da, hemen desikasi behar dugu dana, baina ez bakarrik aurreiritziak eta hori bestea bai, baina hizkuntza zer dan, ez da? Eta igual hori izan lehenengo ikaspena eta importanteena. Zekaro, ez gara konturatzen eurozentrismo horretan zenbat, hizkuntza bada komunikatzeko tresna bat da bestea, baina konstrukto bat, eta zenbat kontzeptu modu konturatu barik edo hausnartu barik erabiltzen ditugu gure tradizio, mendebaldeko tradizio honetan, ez da? Greziatik datozen kontzeptuak, eta orduan euren kosmobizioan eta euren formakuntzan hori ez dago. Orduan, berrikaste prozesu horretan lehenengo gauza zen, zer da hizkuntza bat, zelan irakatsi hizkuntza bat, beste hori ez dagoenean, ez da? Eta orduan, prozesu horretan, programa bat, A-bateko programa sortu behar gentun, baina aldi berean, zelan formatu irakasleak zirenak, zeia zita zeuden, euren hizkuntza alde batetik gramatika ikutu barik, baina euren hizkuntza, ez dakit, kontzientzia metalinguistikoa nahikoa garatu behar gentun denon artean, eure kapazizateko zelan irakatsi, ulertzeko euren hizkuntzak zelan funtzionatzen zuen, irakasteko kapazizateko, ez da? Orduan hor hainbat aurreritzi akademikoak eta irakasleok ditugunak auzitan jartzeko aukera eman zigun horrek, eta hori oso importantea zan guretzat. Guk hori ona ekarri dugu, nik badakit magisteritza eskolan saiatu naso egiten, ze pentsatzen dugu ikasleek badakitela gramatikaz eta bestea, eta egia esan da ez dugu nahikoa eraiki, erabiltzen ditugun kontzeptuak, gramatika, hizkuntzakoak ez ditugu nahikoa eraiki askotan eskoletan, ez da? Eta orduan, hori, importantea izan da, eta badakit Arkaitzek ahozkotasunari buruz hitz egin dau, baina gero beste buelta bat emotea zelan egin. Eta ikastaro honetan entzuten ari gara, hain zuzen hori da beba, ez da? Tresna berriak behar ditugu eta hausnarketa sakon bat, benetan zer dan irakastea, zer dan behar duguna, eta hor dagoen pertsona ikasle horrek zer behar dauen, eta orduan askotan, borantate hona badaukagu, baina tresnarik ez. Orduan ikuste, gertu, edo, urrunda dagoen esperientzia horrek, lagundu digu, adibidez, hori, tresnak edo osnarketak edo desikaste prozesu horretan aurre egiteko, ez da. Gero, nik esango nuke beste gauza bat oso importantea izan guretzat, eta momentu honetan, hemen Euskal Herrian daukagun erronka eta erabilera eta kontzientzia eta gazten artean, igual gehiegi zentratu gara gaitasuna lortu behar dela, hiztunen masa kritikoa lortu behar zala, eta hori lortu da, baina zer gertatu da gero atzekimenduarekin eta erabilerarekin, ez da. Eta hor hasieratik eurek superargi zuten kosmobizioa, hizkuntza eta kosmobizioa lotuta daude. Hizkuntza egiten dugu gure kosmobizioa biziberritze prozesu baten gaudelako, eta lotura hori, guretzat importantea zen apurtxo bat, hemen egiten ari garena, igual, beste modu baten ikusteko, eta esan, igual guk zerbait ikasi behar dugu hortik, ez da. Eta, ideia pare bat hortik. Eta ausartuko zinateke ezatera adibidez demagun horrelako etorri berri talde baten aurrean gaude, eta zein izan beharko litzateke baztertuko beharko genuken lehenengo gauza, edo lehenengo bi gauzak.
Oso zaila da, Ba, zaila da eta asko. Baina, a ber, azken finean asuntoa da gure lana da irakastea, edo nik esango nuke, bueno, ikasle horiek laguntzea, ez da, akonpainamentu bat egitea, eta igual, ba, hori, irakaskuntzaren ideia askotan oso unidirekzionala da. Planteatzen badugu eta, karo, Garabideren planteamentua da elkarlana, ez da gure eredua guk egiten duguna esportatzea, baizik eta guk daukagun esperientzia eta euren esperientzia eta euren beharrak eta gure ametsak eta konpartitu egiten ditugu, ba zerbait euren eredua sortzea, ez da? Eta nik esango nuke hori da, nik uste gure gelan beti egin beharko genukena. Nortzuk dira ikasle horiek, eta zuen esperientziak ez da, bakoitza nun dago, zer behar duen, eta ahalik eta eurozentrismoarekin lotutako hori, baina kontzeptuak hori bestea, ahalik eta gehien baztertzea, segero konturatzen zara ez direla beharrezkoa. Hori sorpresa bada, baina ez direla beharrezkoa. Orduan, bai. Hori sorpresa bat izango litzateke. Amaia, lehen aipatu duzu batzuen lanorduak oso luzeak direla, oso ordutegi kaskarrak dituztela, prezioak, ordutegi malgutasuna bereziki importantea dela etorri berrientzat, baina hor badago beste taldetxo bat, ez? Erroldatuta ez dagoena, egoera irregularrean dagoena, zer egin dezakegu horiekin. Lagundu. Egon badaude batzuk, hortik. Bai, a ber, nik uste da lehen komentatu dudana. Ba, zure lehentasuna egoera horretan ez da... parkatu. Bai. Ba hori, lehen komentatu dudana, zure lehentasuna egoera horretan ez da izango euskera edo dena delakoa ikastea, porque ezin duzulako. Gero, claro, beste ondorioak daude bai, eta paperik gabe edo erroldari gabe ez zara existitzen. Osea, administrazio publikoarentzat ez zaude hemen. Orduan, adibidez, diru laguntzak jasotzeko, behar duzu errolda, eskola ofizialean apuntatzeko, orain eskatzen dute nie. Lehen ez, baina orain bai. Hori beste filtro bat da, lehen komentatu da, hitz egin da, administrazioaren bortizkeriaz, hau ere bada. Orduan, klaro, ezin diegu eskatu gauza bat bestea ez badaukaten. Osea, eta normala da, ez? Simpatikoak esatea nahikoa litzateke. Bai, Xabier Ezirrik esaten zuen, ez? Eta badira simpatikoak, ez? Euskararekiko nahikoa litzatekela, ez? Eta gero zure elkarrizketatuek ere eskatzen digute, militantzia moduko bat ez da esaten digute, ez? Zaitezte pasatu erdarara, ez? Lehenengo zailtasunen aurrean, euskara erraza, erabili, ni pentsatzen dut edo lehen hemen komentatu dugu, eskakizunak izan beharko liratekela ere diferente, mundu guztiak ez du ega behar, ezta? Igual, interna lan egiten duen pertsona batek nahikoa du ulertzearekin, ez? Eta gu ere trebatu behar gara gure mezua helarazten, nahi modu errez batean eta pazientziarekin. Belarri prestak, edo belarri prestak prestatzea, edo hori estrategikoa izango litzateke, adibidez, zer pentsatzen duzue? Bueno, elkarrizketa batean agertu zen hori eredu moduan, ez? Flexiblea delako, eta nik uste dut zaudelako, da egoera bat zaudena hain urduri. Badakizula, saiatuko naizela, baina ezin badu aldatuko, hitz egin aldut gazteleraz, ez? Orduan horrek ematen dizu lasaintasun puntu bat. Orduan bai, aipatu da esperientzia ona bezala.
Bai. Bueno, nik uste igual bestea ditu bat. Ez, baina nik uste oroar, aipatu dituzun gauza batzuk, lotza eta besteak, hiztun berri askok dute bai edo ikasitakoak eta baina gero eta helburu ezberdinak daudela, igual behar dugu, ez dakit, hiztun mota guztiak legitimatu behar ditugu, edo hausnarketa bat egin behar dugu, eta ez pentsatzea, eta militantziatik hori kostatzen da, zekaro, behar nugu Euskaldun osoak eta zer da hori be, baina eta aurrera zebestela, erabilia eta bestea, baina igual, beste modu bat da askoz gehiago hori, legitimatzea eta onartzea helburu ezberdinak daudela, baina belarri prest, nik uste, zertako, baina, bueno, segurazki. Zergaitik eta, eta urrats bat gainera. Uste dugu hemen arituren bat dagoela horren gainean, prest egongo balitz zerbait esatera. Bai, egunon, bueno, azalduko dut, bueno, lehen ez dut neure burua aurkeztu, galdera bat egin dudanean, Raúl Pérez naiz eta Oarsoaldeko AEK-ko kidea naiz, eta labur bada ere, bai, azalduko dizuet, kontua da, bueno, 3 erakunde, AEK bera, Eluiar eta Emun ari gara soziolinguistika klusterraren, bueno, esango dugu aterkipean edo ulersaioak izeneko metodologia garatzen. Bai, metodologia hori behar bada zuetako batzuentzat ez da berria izango eta ez da atzo goizeko kontua, baina oraindik hori ikerketa fasean gaude. Eta metodologia hau batez ere edo esango dugu Peio Jauregi Etxaniz, izan dela sortzailea, bihotza eta arima. Bueno, oraingo soziolinguistika klusterreko zuzendariarekin batera, Pablo Suberbiolarekin batera, garatu zuten biek metodologia, eta labur esan da, euskeraren ulermena garatzeko metodologia da, euskera bat ere edo oso gutxi ulertzen dutenei zuzenduta, eta helburua da hori lortzea ahalik eta denbora gutxienean, oso epe laburrean, bai. Zer ekartzen du horrek? Behintzat, euskerazko harremanetan aritzeko aukera ematen die, bat ere ez dakiten hoiei, elebiko elkarrizketetan. Alegia, euskaldunak euskeraz egiten du, eta kasu honetan ulertzailea horrela deitzen diegu guk, beraiek kasu honetan gaztelaniaz erantzun dezakete edo behintzat esandakoa, jasotakoa ulertu dezakete. Esperimentazio fase honetan batez ere enpresa edo lan munduari begira ari gara, esate baterako Bilbon EDE Fundazioan jarri da praktikan eta oso emaitza ona izan du, baina Gipuzkoan esate baterako errenterian SOS arrazakeria taldeko kideek hartu dute parte, eta egindako balorazioetan, hemen pantailan ikusi ditugun balorazio modukoak egin dituzte, oso pozik, orain behintzat ulertu dezaketela, behintzat hori ingurune naturalean, eta noski giltzarria da, hemen atera dena. Poliki eta erraz hitz egitea. Bideoan ikusi dugu, gramatika hitza ez da aipatu ere egiten, hau da ezin diegu esan, gaur baldintza hipotetikoa landuko dugu, hori ezin da esan, joko horretan ezin da erori, eta orduan,
etengabeko errepikapenaren bitartez helburua da gutxeneko oinarriak hartzea eta hori izango litzateke kontua, bai. Peio Jauregiren hitzak esango ditut nik, ze berak oso garbi du, berak dio euskeraren partida jokatzeko, nolabait esateko, ez daukagula oraindik ez da futbol zelairik. Bai, esaten dugu agian baietz, baina ez daukagula hori. Eta hori lortzeko, lortu beharko genukena da, hori da, gizartearen oso esparru zabal batek, behintzat, ulertzea. Eta hori lortzen dugunean, orduan jokatu halko dugula partida nola baita esateko, baina orain ez gaudela, ez da egoera horretan inondik ere. Orduan, hori da ulersaioak metodologia, eta esan bezala oraindik ikerketa fasean dago, baina behintzat egindako probak, baikor izatera, proba horiek baikor izatera garamatzate, eta espero dugu, bideo paroa egin alizatea, Eskerrik asko, Raúl, niri neuri oso interesgarria iruditzen zait eta oso estrategikoa. Zerbait honetaz? Behar dugula. Ulertzaileak behar ditugula. Hala ere, zuk esandakoaren ildotik, euskara erraza, pazientzarekin eta ulertzeko modukoa. Bueno, pues gure partez, badaukazue galderarik?